Kaixo, Iratia Aginaga naiz, 21 urte ditu eta Donostiarra naiz. Ari naiz ikasten komunikazioko gradua Deustuko Unibertsitatean eta bazken kurtsoko laugarren kurtsoko lehen segilekoa Erasmus Biaian egongo naiz, hementxe, Koimbran. Kaixo, Zurine Iglesias naiz, 22 urte ditut eta Ibartarra naiz. Apa! Ez den nahi basika bat izan, baina zuek nik ezaltzeko aurkezten behar naiz. Apa! 21 urte ditut eta komunikazioko karrera ikasten dut Donostian. Halere ni Zumaiarra naiz. Hau lagunok, Ander Nerugizu Marribanaz, Mungiarra eta 21 urte dekoraz. Eta ikusentzunezko komunikazio ikasten dut Euskal Herriko Unibertsitatean. 13 orduko agazkina hartu ondoren etornasuna Uruguaira, Montevideora hain zuzen ere nire ikasketakaz jarraitzeko. Kaixo, ni Nora naiz, 20 urte ditut eta, Donostiatik nator, Pasaiatik. Deuston komunikazio gradua ikasten ari naiz, ikusentzunezko programa batekin. Eta, Sevillara etorri naiz xikue moduan. Nire izena Maider da, eta urretxoarra izan arren, nire abentura Madrilin hasten da. Hegazkina hartu eta Oslora bidean bizipen honi buruzko milaka irudin euskan buruan. 21 urte dauzkat eta nire Erasmuseko helmuga Lillehammer da, Norvegiako hego-ekialdean. Aurreko urtean Erasmusera joateko aukera galdu nuen COVID-agatik, baina aurten azkenean lortu dut aukera hori, eta Boloniara, Italiara etorri naiz. Zergatik Bolonia? Herrialde honetan bizitzeko kriston gogopian izkan. Orduan, Erasmuseko destinoak ikusteakoan enun bialdiz, pentsau, Bolonia. Nire afizio handiena etxean ez egotea da. Berdin du zenekin, nola, zeiten edo zer gauza, baina etxetik kanpoa egotea. Eskozian nao Aberdinen, eta bai, eguzki egiteko. Aberdin kokatzeko dago mapan, ipar ekialdean. Erasmusea beti pentsatu izan dut Erresuma Batuan nahi nula etorri, bereziki ingelesa ikasteagatik. Justo ja aukeraketa prozesu honen, goatzen naiz ja bukatu nula Outlander telesaia, eta hor ja konturatu nintzen honean nahi nula etorri, eta gero bai arrazoi ohikoengatik Euskal Herriarekiko antzekotasunak ez, kulturan, ohituran. Iritsi bezain laizter, bertako paisai eta parajetaz maite bindu nintzen. Datozen hilabetetan egingo ditudan irtera eta abentura guztiak irudikatuz. Koimbra aukeratu nuen ikasle hiria delako, Salamankarekin askotan konparatzen baitute. Historia handia duen hiria delako, etxe oso polita dituelako, oso koloretsuak direnak. Eta bidaiatzea asko gustatzen zaidanez, aukera aprobetxatu behar nuela sentitu nuen autonomia lantzeko. 3 aste daramatemen eta oso gustora asko disfrutatzen. Nire lehenengo aldia da etxetik kanpo bizitzen naizena, eta, dagoeneko oso ondo nago. Oso neskalaiak kontsideratzen naiz, eta nire hobia esango nuke lehenengo postuan nire lagunekin ateratzea dela. Baita ere, dantzatzea asko gustatzen zait, betianik dantzan ibili naiz. Hemen Sevillan ikusi dut akademiaren bat probatzeko. Ni Ander Elorduinaz, eta hau da, Uruguai! Azgit izen apurka-apurka ezagutute. Nik txikitatik indot antzerki eta beti izendak gehien gustadaztena. Oindala 3 urte, Hiruzpalau saioan egon nintzen. Ez duzula ikusi, benga ikustera! Oindala 4 urte hasi nintzen eurekaz, Friskoko luko zuzendan moduen. Eta abestiekaz, eta gure energia eta ilusioa gaziatuten gara jendean gana duten. Tamaitzeko Leioako musika banda. Oindala 4 urte sartu nintzen perkusionista moduen. Formakuntza pertsonal bat bizitzeko asmoarekin egin nuenik IES Europatik. Historio berriak ezagutu, kultura eta tradizio ezberdinetan murgildu, eta esperientzia astezinak bizitzeko grinak ekarri ninduen hona. Kaixo, gaur erakutsiko dizuet 5 hilabete hauetan izango dena gure etxea. Ongi etorri White Housera! Hiri honetan igogailurik ez, baino maldak eta eskailerak txikitxoa da baino buen. Eta listo, hau da gure etxea.
Nora, nire unibertsitateko lagun batekin etorri naiz. Maletan pixua eta alde batetik bestea ibili beharra kenduta. Gero, bidaia ia osoa lo pasa genuen. Iristean, taxi bat hartu eta gure etxe berria ezagutzera etorri nuen. Beste bikideak oraintxe bertan iritsi dira aireportura eta gu haien bila joango gea orain. Bueno, oraintxe bertan iritsi dira aireportura eta hemen gaude. Baina guztia gaude elkarrekin eta etxera goaz. Inoiz ezingo nuke imaginatu etxean bezala hain denbora gutxian sentituko nintzatekeela. Eta hori inguratzen dauten pertsonei esker da. Frantzia, Alemania zein Herbehereetako lagunak bihurtu direnak. Zenbait bidaia egin ditugu da, baina bidean aurrera begiratzean beste zenbait ikusi ditzaket. Barre, bidaia, algara eta trago artean azaldu ezin daiteken lotura sortu dugu. Horregatik, esperientzia hau nirekin bizitzera gonbidatu nahi zaituztet. Ez nago soituta etxetik kanpo jutean ni bakarrik eta ezagutzen ez dudan jendearekin. Hasieran beldur askorekin etorri nintzen, baina bueno, esan beharra dago hiruzpalau egunetara klik potentea egin nuela. Hau da, nik orain bizi behar dudana eta haien juerga egunero dago. Egunero. Orain hasi gara gutxinaka eskerrak. Gauza ezberdinak egiten, museotara juten, beste herri batzu bisitatzen. Lehenengo egunak nahizta azkar pasa, pixkat kostaitea dena zukin barzu. Ni adibidez, lehenengo egunen iritsi nintzanen kontuatu nintzen sukaldeko gozak erosi behar nitula. Olako goza guztik ematute txorra bat diala, baino ezia. Eta horiek bai ini maia eta zukin baituzu. Hauek nahiko bakarrik egon naiz, baina bakarrik bai ikasi behar da gauten. Sevillan 3 aste aramat eta ia esan oso gustora nago. Bai hiriarekin, oso polita dela, eta unibertsitatearekin ere, oso unibertsitate hona da. Eta galetzen balen badiat ez zer da gehien faltan botatzen detena, esango nuke nire etxea. Bestetik astean nahiko ondo joan da, egia da euri eta hotz handi egin duela, baina azkenan urten da guzki eta hori importanta da. Nire unibertsitatea judua da, orduen aste honetan jai egun asko ukindo daz. Eta bideatu dut, aprobetxatu dut bideiatzeko, Montevideo ezagutzeko, eta lagunakaz planak iteko. Trajo campana y bongo, las prietas haciendo fila. Momentutxo bat hartu dut, pixkat gelditzeko. Eta itzaiteko nola sentitu nahi zen, azkeneko aste hauetan. Eta egia esan ez daukat hitz txarrik, tristeik, ondikinak ikusteko hilareak zekarriko diaten. Gogoan neukat temporada bat, hondartzan ondon, itsasoan ondo bizitzeko eta hemen aukera daukat. Oantxe etorri naiz korritea eta etxetik 5 minutu daukat hau. Genetako plazer bada goizero ateratzea eta honea etortzea korrika. Azte beti nihua Bolonian, eta esan aldeten gauza bakarra da. Welcome to Erasmus Life. Oso vibra hona jaso ditut, ze lehenengo egunetik ja kriston lagun pila inditeo, noratanik. Eske, atea ginean izare bila, eta bueltau ginean, izare gabe eta pixka tinki-winki. Welcome to Erasmus Life. Eske, egunero sozia desberdina da, baiteko. Osea, egun baten jutezea parke batea, jutezea beste egun baten Erasmus organizazioko jarduera batea, o ez dakit tur bat itezu, edo zer gauza, baina egunero zerbait desberdina da, baiteko. Eta bueno, ja janaiei buruz hitz egite badago Italian gaude, eske ia egunero pizza jan dut. Txinotar batekin nio naiz eta bea ezagutu dut gehien.
eta pixkat xoka iruditu zait berez eskuzabaltasuna, baita ere pixkat errezeloz bidatzeieu Txinako erai edo Txinako herrialdeai, estatu komunista dalako. Jakin pixkat konfiantza hartu duten einen, galdetu izkio galderak, guztua sentitzean regimen hortan, eta azkenen behak esatzen ziten baiet, guztua zeola, eta gero behintzako garrantzitsuna dela lanen gero eta gora gotea, edo behintzat ospea izatea lanen. Denboran pertzeptzio hemen oso azkar doa. Baina aldi beren ere oso moten, ze egunak oso azkar pasatzen dira, baina orduk egunen bertan ez, ze gauza asko ite dugu planez beteta daukat astea eta egunak, eta orduan astebeten hainbeste gauza ite ditugu, ematen dola eta gure arteko sentsazio ere dela, hilabete zatu gara eta denbora asko damakigula batea bizitzen edo esperientzia konpartitzen. Ikusi ez modun, imena eta jauza, eta erronka bat da, 20 eurokin oskaio betetzea. Guainoa erosketak itea, eta erosi baitut barazki batzuk, frutak, jogur batzuk, eta gero kafea eta holako gauza txiki batzuk. Orduan nik uste 20 euro dia hemen libratan 17,0 Esken nik uste guzti erostiko emango ditela, ze azkenen ez dut erosi behar ez haragia ez arraia, eta horrek azkenen prezia igotzeu, beraz ustez emango ditela. Ikustean ez da hemen bizitza maila nahiko altua da, eta 20 eurongatik hau erosiet. Kaixo lagunok, gaur Tristana Plajan gaude, Montevideoko merkaturik handienean. 100 urte dara matza merkatu honek, igandero, Uruguaiako saltzaile ezberdinak biltzen. Patrimonio historiko bilakatu nahi dute. Hemen deko daz 20 euroa, arraite zen, horretarako Nestor deko temen. Udare kilo bat, euro eta 10. Euro eta 3 euro. Kontuan izan behar dugu, 50 peso, euro bat inguru direla, orduen 1000 peso, 20 euro. Oye, Néstor, ¿no tendrás una bolsa más grande para meter todo esto? Néstor, simio de Sudamérica. Néstor, mono. Oh, aquí. Pentsegoaz bidian, gure etxe ondoko supermerkatura, erronka hori betetzea, eta bezeateatzen. Pingui batzuk hartuko iteu, eta fruta pixkate bai, sana gea, Gure intentzioa arroza berdurakin oso seitea da, horreatik hartu diteu piperrak eta kalabazina. Bi gauza tipikoak, mozzarella eta prosciutto crudo. Dala, urdaiazpikoa de toda la vida. Bueltak ematen ikusi dugu beste mozzarella bat, gutxillo balio una, eta guretzat hobeto datorkina, porque Erasmusen gaude, eta claro, hay que ahorrar. Ze izango zen Italia pasta gade. Pasta pixkat hartuko dugu, latte pixkat, latte galatea. Pentsau dugu amengo ardotxo bat probatzia etzala bate gaizkitorriko. Ja pixkat kulturan sartzeko. Pastaiten detaile txikitxo bat da, hemen txampona ez dela euroa, korona noruga da. Eta orduan izango ditut 203 korona inguru gastatzeko. Eta, suerte haukegun. Oraintxe bertan iritsi naiz merkatura,
oso handia eta oso polita. Produktuak kalitate oso ona dute. Baina, bueno, ni arraindegira etorri naiz, arrain bat hartzeko, gero peskaito frito egiteko. Eta ardo hau eramango dut, eta bueno, ikusi den da. Kalitatezko gauzak erosteko merkatura juten gera, baina batez ere erosten duguna dira barazkiak eta frutak. Eta bueno, hau da, merkatuan dagoen posturik famatuena, bakaiuarena. Bakaiua ez da oso merkea, Portugalen dauden prezioekin konparatuta. Niña, por ti estoy en este lugar, muy mal me la he pasado. Ia 18 euro. Bueno, maskarillak berosi beharko dugu. Dire, 2 euro kaja bakoitzan. Urdaiazpiko hartzeko, oraintxe bertan sartu naiz denda honetan, dela Sevillako zaharrena, 1894ean sortu zen, eta oraindik irekita segitzen du. Eta bueno, esaten dute Sevillako Urdaiazpiko berena hemen dagoela. Orduan, gero etxean probatuko dugu. Bueno, eta hemen duzu prestatu da faria produktuekin. Txipiroiak peskaito frito egiteko 5 euro izan dira, Urdaiazpikoa 7,8. Gazpatxoa merkatuan aurkitu dudan hartu dut, eta 2 euro kostatu zait. Eta, bueno, ardoa 10 euro izan dira, eta, bueno, ardo berezi bat da laranjakin egin dagoelako, eta hemen oso famatua da, orduan probatuko dut. Eta kolore hau dauka, zuek ikusteko, eta, bueno, orain guztiek elkarrekin afalduko dugu. Bueno, supermerkatura etorri gera eta, bueno, bakaiua hemen hartuko dugu. Zenbat balio du? 4 euro balio ditu. Neri ardo asko gutatzen zait eta alentejoko bat hartzen dugu normaletan, defensa deitzen da. Eta hago. Aragia hartu dugu eta aragia besteragoaz. Guk askotan hartzen dugu gutxein dizu. Bai, txerri aragia da eta barruan gazta duka eta da keki hambre pizatu. Eta hau da bere, besta bat daukat gazta, sarrera modura jandezak edala. 3 euro. Gero hago arraia, 4 euro. Aragia erosi dugula, txerria, 6 euro. Postre modura jandezakegu pasteltxoa, euro bat. Hori guztiari laguntzeko harto txotxuri bat. 5 euro. Bueno, lortu dut erronka betetzea. Guztira 20 euro 20,6 gazta ditut, 209 korona. Bizka triste jatzen nahi ez, ikusita nire 200 korona duen jondean. Gazta marroia. Beita ardi gazta bilindakoa. Urrengoa, hausia hartu dut, asko ikusten dira. Eta hori, milaka zaporetan dauzkau. Izokina, 500 gramo, 9 euro inguru nibili dira, prezio jarri gutuz. Oain bartena da jakin, edo ikasi, hau kozinatzen. Diala, guk ezatu dugun 3D moduko hiek, baina txokolatekin, eta garestik dira. 35 koron inguru. Azkenik edari bat aukera dut, brizer edaria, ez dakit norbilarra dan, baina hemen toki guztan ikusi ezkizu. Egunak pixkat goxatzeko tiramisu bat hartuko dugu. Karpatxo pixkat, ebai, eta gero gauza importante bat Bolonian ura ez da potablia, eta ura erosi behar dugu. Bueno, eta hausia izan da erosketa. Prezioak hango antzekoak bezalakoa dira, baina pixka garestillo dela notatzea. Eta bueno, erronka jabete dugu, así que a ver urrengo bastian zein datorren. Txau, txau.
eramango nahi super batera. Egun urte dara mazza merkatu honek, igandero. Honea etortzeko beste arrazoi nagusietako bat Igandero, urugureak. Eixo Ninara naiz, eta hemen seginan joder. ia gustatzen zait, ondar. Lehenengo hartu genuen Bai, jendea behi da. Oiturak. 20 eurokin erosketa inbardet. Epa. Hemen Sevillan nago. ¿Qué he hecho? Bueno, asgati. Oindan 4 urte mor... gehiago gehieta bat Fotol. 25, bider lau. Oste no? Etxoi. Matek astu itzazkitea. Vale. Fotol, no me